Kri, kri, kri. Horrelaxe aritzen zen udagaraian Txirritx Kilkerra goizetik gauera kantari. Oso ongi abesten zuen. Goizero eguzkiaren zain egoten zen bere zulotxotik irten eta abesten hasteko. Baina inguruaietan lehoi indartsu eta basati bat ere bizi zen. Orromarru zuen izena. Egunero entzuten zituen Kilkerraren abesti alaiak. Lehoia beti umore txarreko egoten zen. Orromarruri amorrua ematen zion Txirritx beti alai eta kantari ikusteak. Eta hause pentsatu zuen behin lehoi arroputzak. Ez diot bakerik eman behar somorro nazkagarri honi. Honela, Kilkerra harrikoskor baten gainean kantariari zen batean, lehoiak kras, atzaparra bota zion. Harrikoskorra txiki eginda eta Kilker gaixoa lurrari erantsita geratu ziren. Lehoi basatiaren atzaparkada indartsuak gorputz osoan minberaturik utzi zion. Hilko nintzela uste nuen, baina zergatik egin dit niri hau lehoi handi putzorrek? Pentsatu zuen bere artean Txirritxek. Kilkerra ahal zuen bezala errenka beste harrikoskor batera igo zen. Eta esan zion Orromarruri. Baina, ze uste duzuzuk kankailu horrek? Oianeko errege deitzen dizutela eta edozer gauza egin dezakezula, ala? Txikia izango naiz, baina ikusiko duzu oraindik. Lehoia asko poztu zen Txirritx minez eta haserre ikustean. Eta esan zion Kilkerrari arro baino arroa. Zaude isilik, txepelori. Ez alduzu ikusten nik behaz bat nahikoa dudala zu zanpaturik usteko? Txirritx ordea txikia izan arren etzen bat ere beldurtia, oso ausarta baizik. Eta etzen isilik geratu lehoi handi mandiaren aurrean. Honela esan zion. Arropuz kankailua, badakit zu handia zarela eta ni txikia. Baina nire lagunak hemen baleude, ikusiko zenuke orduan. Hala ere, Orromarru lehoiak arropuzkeriak esaten jarraitu zuen. Baina ze ari zara esaten? Zure lagun guztiak ostiko batekin ilargiraino botako nituzkenik! Eztabaida handia izan zuten Orromarruk eta Txirritxek. Eta azkenean, erabaki bat hartu zuten biek. Borroka handi bat egingo zutela lehoiaren lagunek eta Kilkerraren lagunek. Eta bakoitza bere lagunak bilatzera joan zen. Horrela, hartzak, tigreak, elefanteak, otsoak, katamotzak, azeriak, basurdeak eta oianeko animalia handi guztiek lehoiari jarraitu zioten. Orromarruren alde borroka egiteko prest zeuden. Hankapean txikituko ditugu inguru honetako somorro guztiak, esaten zuten. Kilkerraren lagunak txikiagoak ziren. Erleak, listorrak, arkakusoak, zorriak, euriak, eltxoak eta beste animaliatxo asko eta asko. Denak txikiak ziren, baina ziztatzaile honak, ez dentxo zorrotzekin. Ez izan beldurrik, asko gara eta erraz irabaziko diegu, esaten zuten. Iritsi zen borrokarako eguna eta ordua. Bi taldeak elkarrengana hurbiltzen ari ziren. Astera zijoan handien eta txikien arteko borrokaldia. Txirritxek etengabe animatzen zituen bere lagunak behin eta berriz hause esanez. Bat, bi eta hiru, zist eta txist, bizkarranka eta buru. Eta denak gauza bera errepikatzen hasi ziren azkenerako. Bat, bi eta hiru, zist eta txist. Orromarru lehoia ere ez zegoen isilik egoteko asmotan. Orroka eta marruka animatzen zituen bere lagunak. Aurrera lagunak! Nire atzeko ezkerreko hankako behat txikia baino txikiagoak dira somorro egalari hauek. Zorroztu atzaparrak eta hortzak! Bat, bi eta ambar!
Horrela hasi zen oianean txikien eta handien arteko borroka. Kilkerraren taldekoak milaka eta milaka zire. Eta ez zieten bakerik ematen Lehoien taldekoei zizta eta zizta. Lehoiaren taldekoak ordea, alferriz zebiltzan atzaparka eta hozka. Ezin zituzten animalia txiki egalari haiek harrapatu. Ies egiten zuten. Hau aztura! Hau begiko mina! Sudurra odoldurik daukat! Eta horrelako gauzak esaten zituzten Lehoiaren taldekoek. Orromaru Lehoia eta bere taldekoak eztenkaraz, odolez eta beltzunez beterik zeuden. Handik hurbil zegoen ibai batera joan behar izan zuten denek beren gorputzak uretan garbitzera, freskatzera. Txirritxek eta bere lagunek atzetik jarraitu zieten uraren ertzeraino oianeko lau hankako animalia handiei. Hemendik aurrera bakean uzten espazikuzue, gauza bera gertatuko zaitzue berriro ere, esaten zien txirritxek. Handik aurrera, Kilkerra eta bere lagunak lasaiago bizi izan omen ziren. Ez omen zuten gehiago animalia handien beldurrik izan. Eta batzuek esaten dute gainera, azkenean Orromaru Lehoia eta Txirritx Kilkerra lagun egin zirela. Hala bazen, ez bazen, gu behintzat beti lagunak izan gaitezen.